Eta tiatze pixkeat, eta atzore ikusi ginen, atzelari bat hauskin pelota zuzen ibilizin, jo gehiago intzin, gaur etzegize pasakoa, baina atzore pixkeat tanto bukatzeko garaien etzin asmoatu, eta nik uste Arroiokine ondo jogatzen aidek, binaka, aspeatorrean ezkeoti, baina pasaleikela, gauz berdine pasaleikela ibitzezatak. Anaia behin ez izan espezialista hundi, baina nik uste tanto bukatzeko garaien gaur behare hobeto egiteko ala. Dagoeneko hasiria artekariak diru gorri zehot, gorri ateaek. Eta lehen da biziko tanto hau menperatzen ari da gainera Tolosa hirugarrena. Hormabiko hor, arro horretara heldu eginda Arroio eta azkenean berak egin du tantoa. Hau, lehen da biziko tantoa izateko oso tanto borrokatua izan da. Eta biek izan dituzte tantoa egiteko, tantoa bukatzeko aukerak. Azkenean Arroio bigarrenak gurutzatutako pelota hortara oso behartuta heldu da Tolosa hirugarrena. Hortxe dituzue bere datuak, 34 urte ditu Inazio Tolosak, metro bat eta 80 zentimetro, 85 kilo. Eta Arroio bigarrena berriz, hau hemen bertakoa, Oiondarra, 24 urte, metro bat eta 80 zentimetro, honek ere 85 kilo. Gorputzez, molde beretsukoak dira biak ere, nahiz eta jokatzeko eran tankera hundirik ez izan. Atera du Arroiok sakea, eraman Tolosak. Luze, pasa, bai. Bere alaxe ikusi dugu. Hori luze egia izango zela. Eskutik atera zaion bezain azkar hartu gara. Lauterditik atzera egingo zuela pilota horrek pumpa. Eta alaxe izan da. Beraz, Tolosaren lehen sakea. Eta partiduko lehen berdinketa. Orain arteko bi sakeak Arroiok atera ditu. Hauxe izango da Tolosaren estraina. Hor duzue Arroio bigarrena. Orain 1900 kantatzen ari dira artekariak, Inazio Tolosaren alde, beti ere. Eta Tolosak atera dusake azpi-azpitik, eta tanto. Ezkerrez eraman beharrekoa zuen, seguru eskosaki hori. Eskuinez erantzuten saiatu denean, ezker hormagatik gorputza libratu ezinik geratu da Arroio. Oraintxe ikusiko dugu errepikapena, azpi-azpitik bizi-bizi atera Tolosak eta begira. Bai, ezker hormak preso harrapatu du. Oiondarra. Bi eta bat Tolosa aurretik, hau ez du hainbeste gurutzatu. Aixe eramandu sakea oso luze jokatuz Arroio bigarrenak. Tolosak ere luze, lautik atzera bote. Tolosa. Ongi Arroio, luze jokatuz biak. Txokoan luze eta bizi-bizi Tolosak eta tanto. Ondo jokatutako tantoa izan da, biek ere luze ibili dute pelota eta azkenean Tolosak luze bakarrik ez, oso bizi jodu eta Arroioak eramaterik ez du izan. Bai, nahiko ondo jokatutako tantoa izan dek. Luze ibili pelota, Inaziok oso luze jogatuik, frontiz pixkat hartuz. Eta golpe harrigarri ezik etzauk eskubi hortan, baina luze jarriz, frontiz pixkat hartuz, eta neurri oso ondo hartuta lauterdin, eta ondo jokatzen ari deko arte. 3 eta 1.
Juan Bote atera du sake luzea, zazpiterditik eraman behar izan du Arroiok. Deja da Arroegia Tolosak, orain Komeriak, eraman hori, pelotak aiztoa eraman du orain. Arroio. Eskuinez ez du asko asmatu. Orain txokoan deja da eta tanto. Ondo egindako deja da izan da. Efektu handia eman dio eta aurreko horman bera egindu nabarmen. Eta Tolosak ezin izan du inolaz ere pelota hori harrapatu. 2 eta 3. Eta oraingoan bere burua saldu du Amezketarrak. Bai, era bat gainea. Aurreneko sakeoi luze ateadik eta gero bueltakon pelota ona zin, baina dejada indik eta oso altu indi dejada. Eta Arroio ondo iritsiek eta gainea mina handi intziok, urruna joan pelotakin eta gero ia dejada horrekin oso ondo bukatuik Arroiok. Txema Arroioren sakea. Pasa. Arroiok beste sake bat atera beharko du. Nahita ez. Hau eraman du Tolosak. Arroiori baztertu egin zaio. Eta Tolosak txapara. Bete-betean txapara joan zaio Tolosari pelota hori. Zailtasunik gabeko pelota zuen. Dejada indik, Dejada ditia jundek eta dejada indik eta txapa juntzaio pelota. Ikusiko dugu. Bai. Ezkerra sartzeko posturagatik dejada egin nahi zuela dirudi, bai. Eta den txapara joan zaio. Iruna partiduko 2. berdinketa. Orain Arroiori baztertu zaio pelota. Luze Tolosak. Luze Arroiok ere. Zabalean dejada eta tanto Arroiok. Era bat ez ustean harrapatu du orain. Arroio uste baino hobeto bukatzen aidek, tantontan ez zin espero, dejada ingo zion eta oso orain arte 2 dejada indizkik eta 2 oso ondo atea zaizkio. Lehendabizikoa txokoan, 2. hau berriz Zabalean eta bai, biak oso ondo egindako dejadak izan dira. Orain honetan ondo egiteaz gain, erabat engainatu du gainera Tolosa, orain ikusiko dugu, begira. Eskuinez jarri da hor Oiongo atzelaria eta begira Zabalean zeinen ederki egin duen dejada. Sake atera du Arroiok, eraman Tolosak. Beharra, egoi. Pelota gaizto eraman behar izan du Tolosak. Arroio erasoan. Ondo orain Tolosa. Biek ere luze jokatuz. Tolosa. Beste dejada bat Arroiok, ez aurrekoak bezainona. Txapa gainekoa Tolosak eta tanto. Hor ez dakit zer egin nahi izan duen. Dejada efeto egin nahi izan duik. Txema Arroiok oso azkar zioan pelota hori. Ez du nahi bezala gozatu Tolosak, baina indarra bazuen eta Nik uste dejada txokoa efeto egin nahi zula. Eta azkar zitorrean eta atzereko ia besamutur egin eman ziok eta oso gaizkiko dik. Pelota txarra hauen, azkar hoi titinek eta ondo itedik, pelota datorren titin da beste askoke bai. Pelota azkar datorrenen kontra jokatu eta dejada bota, atzea berriz efetokin. Piskat velozia aprobetxatuz, baino Arroio eskunean txita gaitu zagetia pelota. Launa. Hor duzue Botillo berrik, Inazio Gorostiaga, barkatu. Inazio Gorostiaga, naiz eta izen deituren bitartez gehienek ez duten ezagutuko. Brontxillo lagunentzat. Miguel eta mendia etxen gehituek, horrexen haindik, mutileko gobenak emandakon, ia beste botillo batekin bialdu. Frontoia. Ez zeu, lan erresa, Brontxillo. Dena den hemendik goraintziak eman nahi dizkiogu Miguel Letamendiari, badakigu eta erne partiduari begira egongo dela. Gaur Inazio Gorostiaga izango da. Eta Tolosaren botillero eta Arroio lehena, Oiongo panaderitoa.
bere semearena. Zabalera orain, Arroiok, eraman Tolosak. Eta hori luzegi. Ezkerrez, Arroio bigarrenaren pelotaka da. Oso luze, berriz ere aurretik da Inaxio Tolosa. Hortxe uzu errepikaturik, ezkerrez jarri da, ezker bikaina du gainera Arroiok, baina naiz eta saetxeko posturan sartu, gehiegi arrotu du, gehiegi atzeratu du, eta hau izan da, marrazatzetik joan zaion bigarren pelota. Pixka gazte hori pasatzen zaiena. Dominatzen gehiago haidek, anaia baino, bi esku pelota hobeto biltzeulako, ezkerra bikainik Arroiok, eta gehiago mateziok, baino guaine bi aldiz pasadik eta ezinkatu, ofizioa falta, eta hori tantoa bukatzea jundaren ondo bukatu nik. Baina tanto gorra jogatzen adituk, ben mailako nahiko ondo jogatzen adituk. Tolosa. Azpitik atera du, tanto. Indarra handia zuen sake horrek, 6 eta 4. 1700 dagoeneko gainetik dirua. Beraz, doblean. 500.000 izango da azpitik. Hor duzu emaitza, eta hor Tolosaren sakea. Lauan pumpa, atera du erdi-erdiko sakea, arazorik gabe eraman du. Oiondarrak, gantxoa Tolosak, nahi bezala gurutzatu gabe. Orain ondo, luze eta ezker orban ondo jarriz. Eskubiz hobeto haidek, normale ezkerrez hobeto biltze, baina eskubiz hobeto haidek gaur ezkerrez baina. Berriz ere ondo jarri du pelota, airez eraman Arroiok, dejada Tolosak, harrapatu Arroiok, beste dejada bat, hori ere eraman Oiondarrak. Txokoan luze orain Arroiok, eraman Tolosak. Hau tanto gogorra. Txapa gainean moztu, jaso Tolosak. Ezker zierra Arroiok, eraman Tolosak. Hor, gorputzera etorri zaio pelota, lehen da bizi ezker hormatik atera zaionean. Ezkerrez eramateko modukoa zuela uste izan du Inaxio Tolosak. Baina ohartu denerako, gainera etorri zaio azken unean eskuinez eramaten saiatu da, eta ezin izan du. 5 eta 6, eta bi pelotariak botileroen gana. Bai, tanto gorra jogatzen adituk, tanto nahiko pelotaka da jogatzen tanto gorrak eta... Hor dituzu, aita semeak, Arroio lehena, Clemente Arroio, 11 pelotaleku betetako gizona, harrikalaria, gaur egun ez erritzan izango etzena, orduko joku klasea gaur egun baimenduta ez dagoelako, baina hau ere ikuskizun paregabea eskaintzen zuen mutila, Josean. Bai, askotan jogatu dugu garaiekoa, beak urteatzu baino gaixo izki, baino askotan jogatu dugu elkarrekin. Mutilo ona, pelotari ona, hoxe botibole iztauen, baina espetakulo ikeragarri. Nik ez dit izautu beste pelotari eta nik ez dit uste izan danik, honen ematezion beloze emateziona pelota, da horregatik duen espetakuloa. Eta begaraien frontoia betez izkin. Gaien figura hundiat izan duen. Urduan botibolea libre zalako. Nola deitzen ziren orduan hiri, Josean, Basko? Honek, seme bat. Eta orain seme bat zaukak euskaraz egiten duen, gauza nola aldatzen diren. Itzi, hablan kristiano, esatezin. Hablarren kristiano, gu dena euskaldune juntatzen gintzean, zea aldageletan da, beha tortzanen, gu euskaraz itzeien da, behago izatezin. Itzitzen zure, Eta orain berriz, semea gaztena bigarrenak. Orain jokatzen ari den honek Arroio bigarrenak ez, baina seme gazteagoak, Arroio hirugarrenak, da euskaraz egiten du, ikastolan ikasitakoa da, behin baino gehiagotan elkarrizkatu izan dugu gainera euskaraz, eta gauzak nola aldatzen diren, eta onerako noski, Oionen ikastola bat bada, eta horren fruituak begibistakoak dira. Atera du Arroiok sakea, eraman Tolosak. Arroio,
Txokoan moztu, eraman Tolosak. Arroiorentzat aukera berriz ere. Eutsi Arroiok, Tolosa. Bildu Arroiok. Huts egin du Tolosak. Gantxoa orain barruan da. Eraman Arroiok. Tolosa. Txokoan luze eta tanto. 7-5. Biek ere ez dute ondo jokatu tantu honetan. Nahiko alan izan dute. Pelota gozatzen eta nahi zuten tokira jotzen. Presakata ezin asmatu zibilituk, ezin gozatuz. Eta baina hala tanto gogorra izan dek. Asko ibili behar izan duelako. Eta tanto gogorra asko jokatzen ere ditu. Bai, etzekit, bakarren batek, etzekit ezotean eroiko, etzekit zen bihitakon bat baino. Oso tanto gogorra jokatzen ari dituk. 7-5. Azken tantoaren errepikapena ikusi duzue. Tolosa hirugarrenak txokoan luze eta bizi moztutako pelota horrek eman dio 7. tantoa. 8. bila amezketarra. Atera du. Sake luzea gurutzatua eta tanto. Sake biziki gaiztua. Ba, sakatzen nahi dek, gehixio, Arroio baino. Hola, 1, 1, 1, 1, 1. 1. 1, 1, 1, 1. Baztertu du. Tolosak pelota. Eta Arroioak ikusi duzue, ezin izan duela eraman. Hau, luzegia izan da, pasa. Hau askoz laburragoa, eraman Arroio. Tolosa. Zabalean dejada eta tanto. 9. Oraingo sakea ez da aurreko bezain gaiztoa izan, baina tantoa menpean hartzeko balio izan dio amezketarrari. Eta ondoren zabalean dejada eginez, oraintxe ikusiko duzu errepikaturik. Erki bukatu du tantoa. 4 tantoz aurretik. 9-5. Luze Tolosak, barruan da, eraman Arroiok. Tolosa, berriz ere luze eta indartsu, eutsi Arroiok. Airez jarri da Tolosa. Botez orain. Barrun, Ez. Kanpon dek. Beak egin dik, Gatzera izan da. Bai, bera ohartu da inor baino lehenago. Pelota hori luzeegia izan zitekeela. Eta kustu, baina arrastoa pasatu egin du nonbait. Ez da garritzeko, pelota nahiko luze zaikian, eskubiz ondo haidek. Eskubiz baino hobeto haidek, ez da kolpea hundiko mutila izan eskubiz. Eta frontis aprobetxatu, beti gora joi pelota, beti gora jotzeanen asko ze arrisku gehiago izaten dek, eta bai garbi izan dek, batzeneko orduan. Bai, hor ikusten da, lauterdetik atzera joan zaiola, zuzenean ez bazirudien ere. Beti gora jodi pelotoi, eta beti gora jotze bali maek asko ze errexago pasa itzen dek. Baina hori esan duena, pelota luze ibilizko aldimen pasa bat itea, ez da garritzekoa. 6-9. Sakea aspaldiko partez berreskuratu du Arroio bigarrenak. Atera du eraman Tolosak. Arroio. Eraman Tolosak hori ere.
Dejada, zoragarria izan da. Ez dago hobeto egiterik. Azkarra, Bizi, efetokin, velozia ikerarrin. Dena izan du dejada horrek. Xapa gainen eta zabalene alaxe jundek. Hori etzegoen eramaterik, berbertan egonezean, eta hala ere komeriek. Begira, Tolosak bi aldiz pelota zitalak eraman ditu, eta errepara iezei ez du orain. Dejada honi, ikusteko modukoa eta berriz ere. Oso bizi, eta haze dejada. Ñakua zoragarri egina. 7 eta 9. Sake txarra hauen, baina ondo altxadik. Arroyo. Pelota txarra asko jasodik, ondo jartzen ari pelota Arroyo. Luze Tolosak. Eusi Arroyok. Ondo jokatzen ari dira, tanto hau, orain motzean moztu Tolosak eta tanto. Goiti bera, bezagaen pelota uste baino gehi bate, gainea sartu zaiok eta urduan goiti bera moztudik, eta ia nekea de bai, tanto gorra jokatzen adituk. Anaiak indarka jokatzen di pixki bat, dena emanez. Ez tek esku gozoa, indarrez jokatzen pelota hiek. Eta nekea eta pelota sartu zaionen arriskatu indik eta ondo ate zaiok. Hor sartu lehen zaiok. Hiru tantuz aurretik, berriz ere. Tolosa hirugarrena, 10 eta 7. Hor duzu Inesio Tolosa. Eta hor Txema Arroyo. Arroyo bigarrena. Sakea Tolosak aterako du. Pasa. Luze egia izan da Tolosaren azken sakeo. Sakean dakizuenez kuadro erdi bat gehiago ere izaten dute. Baina bostetik ere atzera joan zaio sakea Tolosari. Bigarrena zabalera, intentzio guztiz, eraman Arroyok eta justu balekoa. Ez du asmatu hor Tolosak, Arroyoren normabikoa kanpora. Oain kontan ikusituk, oso zake zaila amandik, zabaleti. Gero anaia etzekin, nik uste bolea jotzeko pelota zala uste, motzantzen gehitu zaio eta sotaman osartu, baina hauko zulo untzizio pelota, eta ia gauzi zailena ina izan du ikio Arroyok, bipa eta kanpo atea zaiok. Hemen pelotan, askotan pelotarik, askotan bero nitxetu gauze, baina askotan ina izategi gauzi zailena, hemen egin beharrik aldala pelotan efektiboa izan da gauza errexena eta min geina itxeuna. Gantxoa Tolosak, orain ere gurutzatu gabe, Sotamano Zormabikoa, falta. Arrastoaren gainean egin du pumpa pelota horrek. Justu. Bestela efektuarekin oso zabalera atera da, baina
Horentxe ikusiko dugu, begira. Efektua eman dio Tolosak, Arro egi jodu. Beti gora gaina, Arro. Eta arraston gainen. Doide izan bada ere. Arrastoaren gainean egin du, pumpa. 8-11. Atera du Arroiok, eraman Tolosak. Errestatzen ondo, haidek ez da gehiagik sakatzen Arroioai, baina pelota sake batzu izan ditu nahiko zailek, eta ondo errestatzen haidek. Tolosak txokoan bizi-bizi jaga eta tanto. Antxe zegoen Arroio, baina ezker horma ere gainean zuen, eta gainera indarra handiarekin egindako izan da Ñaku hori. Hortxu izu errepikaturik, etzen erresa bertan egon da ere. Aserre, Arroio bigarrena. Oraindik ere aldea ez da inolaz ere erabakigarria, baina lau tantuz atzetik joateak beti sortzen ditu buru usteak. Sakea, luzeegia. Beste aukera bat izango du oraindik. Amezketako pilotariak. Hau laburragoa, eraman Arroiok, gantxoa, hau bai. Hor ere ez zuen urruti. Eskuineko arrastoa, baina ozta baina barruan. Bile jundek eta ondo zehatu golako pelotak eta partide pixka mozteko aprobetxatu barrazuzkeko, arriskatu barrazuzke behintzat. Gero ondo gaizki ateatzen zaizkion, hori ikuste baino, oain gontan, ondo jarridik. Eta hortxe larri izan dek, larri izan dek pelotoi. Etzaio, asko falta izan du. 13-8, orain arteko alderik handiena. Eta hau falta. Behere alaxe ikusi dugu, sake hau laburregia izango zela. Txapa gainean izan da, baina txapa jotzeko ere asko falta ez zuela. Eta hiruko arrastorako asko falta izan zaio. 9 eta 13. Errealo geharrak izatetuk, buruz-buru jokatzaren da, kontraio olako bat ditu genera zen poz hartzean. Gustora hartu izango du Arroiok, bai. Pelota berrire sakea. Eta buruz aprobetxatuzkio eta sakea ondo sakatutak, ondo aprobetxatuzkio sake asko zan nahi dik, buruz-buru. 300.000 orain dirua azpitik. Oso gorri dago dirua. Arroioren alde jokatu nahi dutenek, hori eskatzen dute azpitik. 300.000. Eta orain 2 pasa jarraian. Hau bai, hau xelebrea. Haze opariak egiten ari diren elkarri. Ez, opari asko egin dituztelako, baina izan diren 2 oparirik nabarmenenak bata bestearen atzetik. Aurrekoa Tolosak laburregia atera du, eta orain Arroio bigarrenak bata bestearen atzetik 2 pasa. Eta noski, 2 pasarekin tantoa aurkariarentzat. Amalau eta 9. Atera Tolosak, eraman Arroiok. Ongi Tolosa. Arro Tolosak, pasa. Hau ere arroxa marjotako pelota izan da. Aurreko horman gora egin du. Eta lauterditik atzera joan zaio. Hau ere beti gora jotakoa. Bai,
beti gora jotako eta hor jartzea juten dek, eta nahiko arriskatzen nahi dek, pelota asko joik hor lautarri tarten, eta bi izan ditu gortxe, larri. Eta hori ez ditu garritzeko, saketan da geixo kostatzek, sakek eta geixo aprobetxatu behi, anaia nahiko aprobetxatu, bar falta indik, baino alkarri opari atzuk egiten nahi ditut bai, atzen alde honetan. 11 eta 14. Hoen sartu intzaio pelotoi, ezkerpa etetik uste baino gehi bateak eta nahiko txarra hauen. Arroioren sakea, eraman Tolosak. Arroio. Sokoan deja da, igerri egin dio Tolosak. Orain luze oiondarrak, ez nahi bezain luze. Ezker zierra, dotorea, eta tanto. Lehen da biziko botean heldu da Tolosa, baina bintzerik ez du izan. Tanto gogorrak ere desente jokatu dituzte. Ditu, Xabier, ben mailakoa ditu tanto gogorrak jokatzen. Hau, tantoa ondo jokatuik, oso ondo jokatu Arroiok, da azkenean bikain irikik, ezkerrakin, oso tanto eharra izan dek, Anai egitxie, baina ia behartuta, da hanka lurren jarri bare, eta gerrik ezin sartuz, pero torre zabalea lehen zio. Baina hau, tanto polit izan dek. 12 eta 14, eta oraindik hortxe zegok, partidua. Bai, partidu ikusteko hain di arrisko ondia aukela. Arroio gaina erresa, muitzei pelota, bi eskukin, ezker eskubikin, eta bea opari gehiu indulako, anaia baino, horreat iziagatzetik. Sake ez diken, ez da aprobetxatu, geho pasake gehiu indizkik, tanto bukatzen egutxio asmoatuik, eta horreat izi, baino, gazteo beti erresa muitzei pelota. Sake laburra atera du Arroiok eta tanto, 14. 5 tanturen aldea izan du Tolosa hirugarrenak 2 aldiz. 13 eta 8 eta 14 eta 9 aurretik joan da, baina Arroio bigarrenak susperraldi nabarmena izan du, naiz eta orain falta egin. Falta. Eta sakatzen nahi duen, eta esaten entxegen hau esak ez zitiala zela, baina motza izan dek. Laburregia izan da Arroioren azkenengo sake hau. 3 falta saketik. 3. Asko, partidua bateako, ez. Partidu asko jutetuk askotan falta ikusi baina aspalditxo honetzekit, pelotari zer daitzen. Bizkean nahaztuta, asko ikusten dek. Lautardien beti ere erresagoa. Lautardien beti erresagoa, baina binakare asko ikusten dek aspaldin. Atzo bertan Amurriotik eman genuen partiduan ere izan zen falta bat, Olaizola lehenarena, oso okerrezpa naiz. Josean izan nuen, bat, ala? Bai, ez uste diat? Baleike, gena goatzen emeste partidutan egotea txik eta partiduta izatea txik. Lehengon baten manoan jokatu ziren, buruz jokatu ziren milikoak eta zerrok eta egun hartan hiru bat izan dituen. Bi doble pasa egin zituela, bi saka eta beste motza, 3 gutxinez izan dituen. Eta binaka jokatzen duen partidutan aspalditxoan asko ikusten dek, eta ez da normala. Falta sakete itea. Aldin behin, 6 hilabeten behin, hola itea, baina astero ikustea ez da gain normala. Azken bolaran asko egokitu zaizkigu bai. Eta bolada luzean gainera. Tolosaren sakea. Eraman. Arroiok. Balekoa izan da. Ondo moztu du, txapa gainean da eta tanto. Oso pelota txarra jarri zio Arroiok eta erabat arrimatu zaio ganaiai eta esku esartu dik eta txapa gaina jundek. Deja da hobena baina hobe izan dek. Alaxe atera. Pelota gaiztoa zuen, eskua nolabai sartu du, oraintxe ikusiko dugu, hortxe ikusi duzue, eta txapa gainera atera zaio. 16 eta 14, partidua 14 berdintzea lortuta gero. Pasa egin du Arroiok, eta azken tantoa ere, irudietan duzuen pilotariarentzat, Inaxio Tolosa mezketarrarentzat. 16 eta 14, Tolosaren sakea. Eta tanto. Bote txarra entzio, sakena gaizki jundek eta askotan zeizatean. Ondo gurutzatu dik eta gero erditxo ostindik eta pelotoi
nahiko gaizkia eta zaio galare. Ezker horman behera egin du. Da, Eta Arroyo ez ustean harrapatu du. Berriz ere 3 tantuz aurretik Amezketarra. 17-14. Hau, pasa. Mila 700 gainetik. Hau oso gaiztoa zen. 6 terdian sartu behar izan du Ezkerra. Arroyo bigarrenak. Baina indarra hundian zioan pelota. Eta saketik egin duen 5garrena, Josean. Asko ditu. Bai, gehiago sakatzen nahi, bai, sake batzuk izan dituk oso zailek, gehiena zailek izan dituk, ondo sakatzen nahi dek, eta hortantxe, eta gutxixo galtzen da horretik, aurretik. Hau esakeaek, hau ondo restaduik, oso ondo. Luze, Tolosak, luzeago Arroyok. Txokoan pikei jodu eta tanto. Hori ez zegoen eramaterik. Bai, gurutza duta gainera eta oso eman da, oso bizi eskutiatea zaiok. Airen bile junde, baina pelota ezkerpat ere antxita gehitu zaiok eta oso zaile. Arroioa ingotan ondo. Hemen hoxe pasatze garaiek hor moz jokatu dik, ezkerrakin. Eta moz jokatuzkio, motzen jokatuzkio hemen ia entrega bezaladek. Hemen pelota luze ibili behar dik. Arroyo, 15 eta 18. Oso zaketzaile. Eraman Tolosak, Arroyo. Txapa gainean moztu. Beste bat. Paso Tolosak. Deja da, eraman hori ere Tolosak. Sotamanoz. Txokoan luze Arroyok. Eraman Tolosak, tanto gogorra hau ere. Zabalean deja da, lehen da biziko botean eraman Tolosak eta efetoarekin. Baina denak bike leharrin da zerek. Kantxoa, Sotamanoz ondo Arroyo. Asko balio du tanto honek. Luze Arroyok, barruan da, eraman Tolosak. Deja da, zoragarria berriz ere. Ez, oso nauen, pelotoi, anaia esku altxai, baina oso nauen. Behatzen gehituta zegoan, asko arrisgatuik, eta oso ondatea zaio, baina metro ateo, 2 metro ateo eta tanto izango ben, ia leharrin da zean. Zabalean egindako dejada hori. Benetan bikaina izan da, baina tantoa, gogorra, ondo jokatua, eta haze bukaera izan duen. Orain arteko tantorik onenetako bat izan da. Haitu, tanto ona jokatzen, tanto gogorra jokatzen haitu. Zer esaten dio atxek semeari? Entzun nahirik nego Josean eta ez diat entzuten. Baina, kexatzen ari duk behintzat. Etzekiat ze arrazoirekin, baina kexatzen ari duk eta atzeko epaileari ere zerbait esaten aritu duk. Hor duzue, Arroyo bigarrena. Eta hor, Tolosa 3garrena, Ignacio Gorostiaga, Brontxillo, botileroarekin. Tanto gorra izan dekau, oso gorra. Bitan mate patze bat zeuk ekabu, tanto hau. Ja, askotan, tanto gogorra hauek, tanto bakar baten baino eragin handiagoa izaten dute, begira orain arte. Tanto asko indakok, Zer eman duen partiduak, estatistikak hauxe diote. Tolosak sakez 5 egin ditu Arroyo 3, sakez falta bat Tolosak 2 Arroyok, dejadaz 3 tanto Tolosak 4 Arroyok, azkenengo hau ere bikaina, airez tanto bat ikusi dugu Tolosarena, txapagainean moztuta
bi amezketarrak, bat Oiondarrak, buruz gain pasatu da tanto bat, Arroiorena, marrazatzetik bina, erasoan bi pelota galdu ditu Tolosak, bat Arroiok, bestela behartuta bi pelota galdu ditu Tolosak, Arroiok bi pelota bi hoietatik bat behartutakoa. Baina egindako tantoak asko bai. Bai, dezente, eta sake atzuk eta galdu dizki, baina gaien zen, hor pelota galdu dago gehi ez dizkie galdu. Ben mailako nahiko partidu nahitzen nahi ditu, etzo gehi eskatzeik. Arroio gatera du, sake gaiztoa, eraman Tolosak. Gainera etorri zaio Arroiori, ez da ondo jarri. Zabalean beste dejada bat, eta hau ere balekoa. Bai, nik uste hona izan dela, Tolosa ez dago ados. Tolosa ez dago ados, baina neri barruan iruditu zain. Bai, neie bai. Oraintxe ikusiko dugu. Hortz izan dek, larri izan dek, baina guk hemen dio ondo ikusteiu, eta netzat barrun izan dek. Nobetzek git, Istu, Hor arrastoaren gainean ematen dik, Bai. Hor ematen du arrastoa ikutu duela. Bai, Errepikapena ikusita gero, arrastoaren gainean izan dela ematen ala du, bai. ematen du, bai. Kontua kontu, ontzat eman dute epaileek, guri zuzenean baleko iruditu zaigu, epailei ere bai, epaileenak balio du noski. Atera du Arroiok sake, azpi-azpitik, eraman Tolosak. Kanto honek ere asko balio du, Tolosak luze, eraman Arroiok, gantxoa Tolosak, ez du ezer egin. Eta tantoa Arroiorentzat. Zabalera ondo ireki du pelota Oiondarrak, eta Tolosak eraman ezin. Saiatu da, baina oso behean hartu behar izan du pelota, ikus dezagun. Oso behean eta oso behartuta. Bai, ondo gurutzatuik, nahiko ondo gurutzatuik, eta oso ez teki iritsi pelotorta. Golpeati entzio, baina oso beran. 18. Gaztea fresko ikuste, ganaia berriz nahiko tanto gorrak eta partidu gorra izaten nahi dek, eta nekatu ikusten dek. Dirua markagailua bezalaxe oso gorri egon da zenbait honetan, 300.000 ere eskatu izan dute azpitik. Orain gauzak askoz ere estuago daude. Atera du Arroio, geraman Tolosak, Arroio. Tolosa ezkerrez jarri da. Ondo ireki du pelota eta ontzat eman dute. 19 eta 18. Eta orain ere baditut nik neure zalantzak. Nahiko dudeko haue, pelota haue. Baditut nik nire zalantzak. Epaileari zerbait esan dio Arroio bigarrenak, eta Arroio lehenak ere bai. Nahiko eta dudeko orain haue, pelota ikusiko haue. dugu. Nahiko dudekoa. Netzatia falta, Hor kanpoan izan dela ematen du. Kanpon, arraston iskinien, ointzat. Bai, nik uste... Lehen antzekoa. Bai. Biak ere nik uste falta izan direla. Baina... Eta bai, orain Arroio lehena protestan gogorrari da. Ez dago ados. Hain zailak dira erabakitzeko. Errepikapenaren laguntzaz ere batzutan zalantzak izaten ditugu, eta hor bertan egonagatik ez pentsa erresa denik. Gainera zenbait lekutan zurezkoa izaten da eskuineko arrasto hori, baina hemen pintura besterik ez da. Pintura eta hotxik ez dikateatzen. Eta hotxaren laguntasunik gabe, zur hotxa entzun ezkero beti ere asko zerresagoa da. Epaileentzat, baina hemen ez dago zurik ez dago egurrik, eta orduan biztarena da erreferentzia bakarra, eta erresagoa da hanka sartzea. Atera Tolosak, pasa. 19 eta 18. Tolosa aurretik.
Eta bostetik atzera joan zaio sakea. Hau askoz laburragoa, zitala hori ere eraman Arroiok. Luze Tolosak. Txapa gainean, ondo eraman du Arroiok eta pelota gaiztoa jarri jaso Tolosak. Arroio. Ondo Tolosa hor. Txapa gainean, eta tanto, ez du gozatu, Ez du gozatu, erdi utxindeik, luze moztu nahi zin, baina hor zabalen txapa ingurua, aldein da, atea zaio pelotoi, eta atzea berriz dejada efetokin nahi izan duik Arroiok, txokoa, eta goiti bera aldein ziok. Erdi aldein dago pelotoi gindarren, atea zetiogia botei gizti ditzen, eta hor atzea berriz dejada efetokin nahi izan duik txokoa, eta behar aldein ziok. Hogei eta 18. Gauzak oso gorri ere izan ditugu, gero berriz 18, orain bi tantuz aurretik berriz ere gorriz ari den pilotaria. Tolosa 3. Sake atera du, gaiztoa, eraman Arroiok, airez jarri da Tolosa eta ez zuen pelota egokia horretarako. Orain gantxoa, barruan, Tolosarentzat aukera. Berriz ere Zabalera. Bildu Arroiok. Lehar indabike. Luze Tolosak. Lehar indabike. Ezker Orman oso ondo jarri du pelota, 21. Inazio Tolosarentzat, eta bai, biek ere nahiko lan badute. Eta partidu gogorra jogatza, nahiko pelotaka da... Gero ikusiko dugu, pelotaka da diren, baina... Dezente. Mordoska. Eta beste gauz bat, pelota dudeko asko, partidu baten normalen pelota bat izanteek, denantzat, batentzat gona izan da beste da txarra, baina partidu honetan, hor Zabaleko arrastoa, hor zegite, dudeko izan dek, nik uste gona izan dela pelota hau. Bai, horrek barruan ematen dikitela, baina justu. Dena den, Josean, zalantzarik gehienak, eskuineko arrastokoak izan ditu, eta horiek noski horre eurreik ez daulako arrastoarekin erabakitzen ditu. 21 eta 18. Garaipena eskuan duela ematen du Tolosak, baina oraindik ere ez da hemen ezer erabaki. Beste, badakizue atzo bertan Amurrion, Esain eta Elkoro 20 eta 17 eta 21 eta 19 aurretik joan ziren eta azkenean galdu egin zuten. Eta buruz sake hartuzkeo, hemen atzenen gaina indara justu oten dituk eta sakatuzkeo eta pixka sakatuzkeo mina ondi txendek. Iankak eta lehen bezala ez die, aurrenko tantotan bezala ez die, zehatzen aintzen eta erresa galtzen de pelota. Gaiztoa. Eraman Arroiok. Nahiko egin du. Luze Tolosak. Arroio. Ondo jokatzen ari dira. Deja da Arroiok bere burua saldu besterik ez du egin Ormabikoak. Bildu Arroiok, jaso Tolosak. Eta deja da hori txapapera. 22. Tolosarentzat. Elkarri bosteko eman diote, bi pelotariek, bi botileroek ere bai. Eta haserre eta triste doa aldageletara. Arroio 2. Partidua gogorra izan da, azkenengo tanto hau ere bai. Eta Arroio gondonetako induna, deja da bota, oso tanto eharrak egin deja. Eskuinez deja da oso ondo egindik. Oso tanto eharrak eta izan dituk, Zabal egindakok. Eta atzeneko honek aldeintziok, baina nik uste bere eman duela. Anaiak etzo gehi eskatzeik, Arroiok askotan dominatu dik, baina gutxi osakatu dik.
eta opari geixo indik eta horreatik galdudik, nik uste anaiak horreatik gaziulako, ez gehiago izan dalako. Gaztek errexau muitu di pelota, bai ezker eskubiz. Hor ditu tatua, Josean, 282 pelotakada izan ditu azkenean. Ia 300, Ia 300, partiduaren iraupena 50 minutu eskas, jokoaren iraupena 14 minutu eta 16 segundu. Pelotan desente jokatuta eta lan asko eginda. Bai, desente indi, tanto atzu behintzat ona izan ditu, beste aldeko, lautardin da buruz-buru partiu hon bat ateatzea zailedek, eta gaurret, tanto ona ikusizkio, bai anaiak inditunak bai, baina nik uste tanto hobek izan dira arroiok inditunak, baina lehen esan detena pixka falta zaiok, partidoi hemen ikusten dek, tanto dezente indako, sakeko kendutare, falta bat saketi, lau deja da, airez bat, txapagainen bi, buruz gain bat, dituk ia 8 tanto, eta arroiok indizki 5 deja da, eta txapagainen moztu bat, eta buruz gain bi, ia 8 tanto, nahiko tanto dituk, eta galdutako ez dituk enbeste izan, saketi dezente, baina normala buruz-buruko partidutan. Eta hemen txaukagu irabazlea, Inazio Tolosa, zorionak Inazio. Eskerrik asko. Desente alde izan ditu gauzak, bolara baten, 5 tantuz aurretik ere izan naiz, 13 eta 8, 14 eta 9, gero berriz, 18akoan komeriak. Bai, ja, guretzako horra itxek hau. Eta han ratxa bat izan dit, 3 bat sakintzizkiak, etzinak hain zailek errestatzen, baina ja hankak darda itxezien, da nik uste, ratxa hor zera txikiat izan dut da, txarra. Dena den, gaur berriz ere garbi geratu du, bueno, ia 300 pelotakada izan dituk, ez dituk gutxi ere, gaur berriz ere garbi geratu duk lauterdia, kanpotik ematen duena baino gogorragoa dela. Bai, nahi mentzat oso gorra itxezeakia. Zeratik, nahi bezala ez nago rekuperatzen, da urduan hemen etzeok inu indatzeko juzteik, eta dena egaman berdek, eta gaina pelota gaina batzuk itoan bote hondizunak, eta ia zazpien kubritu arde frontoia, eta ni uste oso gorra da. Bestela, egindako tantoak askoz gehiago galdutakoak baino, eta lauterdiko arrasto hori ere ondo xamar zaindu duk, pare bat aldiz besterik ez da joan lauterditik atzera. Bai, pelota biziarrekin, pixka jartzea juten itxoan da urduan. Uste baino gehiago atak fronti zen da horrengatik ateintziak, eta ni uste pixka konfunditu eta bilin zelan. Pixka indarra genioilearen, pixka aguantatzea bezala bilin eta urduan honek alduzki bi pasain da. Hor, eskuineko arrastoan izan dituk, dudako pelotak bat eta bi baino gehiago ere. Bai, nik garrena netzat garbi ikusi falta, eta nerearen nahiko dueko baiton hor bi azkenen, etzekete ze television ze ikusiko zuen, baina nire garrena mentzat oso garbi falta iritzeak. Bueno, orain Arroio bigarrenari irabazita gero, pentsatzen diat, tira, ja, egin beharrekoa gehien bat behintzat egin da. Orain Galartza boskarrena izango duk urrengo aurkaria, eta hori ja beste gauza bat izango duk. Bai, ure gaina neurri honetan oso ondo ibiltzen dek, espezialista badek. Eta gaztea eta golpe freskoa dukena, eta ni uste ni guztuak gatu nago irabazita, eta urrengo ninala ingo jo, irabaztea, eta aldo nahi ingo jo, eta bueno, guztua. Eskerrik asko Inazio. Aizu edi. Bueno, egin beharreko gutxienekoa eginda behintzat, Josean, gustara egoteko modukoa. Bai, nik uste nahiko partidu politin duela, eta lehen gonesan egin, hemen txapelketontan 3 maile daela, maila bat goien, txapelan bila ateatzeienak, hor betiko gizatetu gehinen, bakarren bat geisten dek, bakarren bat ez dek iristen, hor favorito tarte hortan, baina gehinen beak izatetuk. Gaur erdin maile bat batzeok, pelotai gaztek eta gaztek ez dienak bai, eta igual ez usteko matematea aukeanak, eta goien gora iriste aukeanak, hor zeek, Galartza, Esain, Olaizola lehenen hau, biharrenare bai, eta beste veterano batzuk bai, hor zehatzeuenak, eta hor goien azaltzea daukeanak. Eta gero beste maile bat zeok, ia 3. Ia partidu bat ibaztezkio, o bi ibariziko, ia partidu bat ibazita guztua gehitzeenak. Eta behin gora iristek iztaukeanak. Bueno, horixe izan da, gaurko partidu honek eman duena, azkenean 18 joan baldin badira ere, azken lautantoak. Veteranoak egin ditu Inazio Tolosak, eta bera izango da urrengo jardunaldira pasatu den pelotaria eta Galartza boskarrenaren kontra jokatzeko aukera izango duena. Besterik ezpa, pelotazaleok, eskerrik asko gaur ere hor adi-adi egon zaretelako, gabon pasa, agur.